Hango eta hemengo izeneko jaialdi antolatu dute Lasarten, eta alegin berezia egin dute erdal komunitateak parte ardezan. Horregatik, Semblante Andaluz herriko taldearekin elkarlanean aritu dira Bertso Eskola eta Txakun Euskara elkartea. Eta horregatik jarri dute Xabi Paia bertsoen zuzeneko itzulpena egiten pantailan. Gabon Lasarte maite, talentu almazen, berriz hasiko algara berriz esperimentatzen. Nik dena itzuliko dut, albezain zuzen, baina ez dakit berriz itzuliko naizen. Saio berezia joan zen. Disiplina asko eta jende mordo bat izan zelako holtzan. Eta protagonista nagusietako bat, Jon Maia, funtzio hasita gero iritsi zelako. Ongi etorri beroa egin zioten. Gabon guztioi zer moduz gaude, Xabipak zerbait esan du, itzulpenean ez dabil oker, ta ez daukat zertan landu. Miarritzetik heldu naiz orain, dena laino, dena gandu, baina alare zeo bazio, zuen gandik neure gandu. Igual hobeto ez alda izango beti heltzea berandu. Igual hobeto ez alda izango beti heltzea berandu. Berandu edo garaiz, gauzak ondo egite errezagoa da intentzioa eta kariñoa jarrita, eta helburua garbi izan ez gero. Jon Artanok saio hasi aurretxoan harrapatu zuen Mailu Arruti antolatzailea. Herri askotan bezala, Lasartene gertatu zen oso herri txikia izatetik, 60. hamarkadan, izugarrizko jende uholdi etorri zen honea. Fabrika dela eta Michelina lanea etorri zen, nausiki Andaluzitik, Extremaduratik, Kastillatik ebai, eta gero Euskal Herriko beste herritatik, mendialdeko jendia eta hola etorri zen asko. Orduan, herri berri bat izan, horren inguruan. Baina, bizi izan dugea 50 urtean, bi komunidadeetan da bi kulturatan banatuta. Euskaldunak eta erraldunak. Bai, eta naiz eta etxepe berdinean bizi, askotan alkarren berri oso gutxi jakin dugu. Eta uste dugu, horri erremeio jarri bertzaiola. Eta, ziginan hitz egiten estremeñoen etxiakin eta andaluzakin bai. Eta ze harrera egin dizuete? Zoragarria, espero gendun, adibidez hemengo andaluzan etxiak izugarrizko aktibitate kultural pila bat ditu. Jorua daukate, dantzan egiteute, oso aktiboak dira. Lasarteko saioak astebete lehenago izan zuen atarikoa. Jon Maiak, Semblante Andaluzen egoitzan emandako hitzaldi. Guk hoxe azaldu nahi genien, Euskaldunak ez dira nahi ez. Nola beraien ondorenguak dian gure kulturan erreferente. Ze suposatzeu Jon Maia batek, Xabi Paia batek guretzako. Beraiek ez dakile, beraien ondorengua da, baina beraiek ez dakile zer dian horiek Euskaldunen kulturan. Eta hori transmititu nahi diegu. Eta orduan, egin deu erreste aldea, bertso saioa etorri
etortzeko modua. Eta etorriko aldira. Jo, ingendun ze hori, hitzaldi hori, eta urrungo egunean deitu zuen jakunea esanaz, 50 lekua gordetzeko hemen, bazatostilata. La nostalgia y el recuerdo. He soñado con volver un día a verlo, arrodillarme ante la Virgen Estrella, para rogarle por mi gente y por mi tierra. Pero estoy contento, porque estoy entre amigos y tus sueños son los míos. La Irola, contando las cosas que hacíamos siendo niños. La Irola. Estoy contento esan, beharko xuabe, kontentu egotea, bizitzan zutabe. Estoy contento hainbat, jende parez pare, eta txapelketara joan beharrik gabe. Unai estoy contento, zu pozik alzaude. Unai estoy contento, zu pozik alzaude. Arrazoi du Andonik, txapelketa hor dago, ta nien itzen sailkatu, ez alda arraro. Beken lentzuk bezala kantatu nahiago, baina hobetu behar dut zerbait gehiago. La envidia me corroe, baina pozik nago. La envidia me corroe, baina pozik nago. Inbidiari eutsi, barruan mutiko, benetan laguntxarra baitegu betiko. Txapelketa gogoko du bai nerekiko, alare epaimaiak ez zuen begiko. Klaserik ez du eta no se klasifiko. Klaserik ez du eta no se klasifiko. Erderaz ari zera, esto es un disfrute, esto es un disfrute. Hortan badaukazu 11 bertute. Andoni egaina da, ala nahiko luke, baina erderaz kantatuz gero horren truke. Antonio de España deituko dizute. Antonio de España deituko dizute. Aprobetxatu behar, olako aukeraz, aldatu egin gera, gaur oiko izkeraz. Euskeraz soilik beti, gaur
pixkat erderaz, Antonio de España izango naiz beraz. Arrazoia, el arte no tiene fronteras. Arrazoia, el arte no tiene fronteras. Ez dakit badakizun, maite zaitut asko, maite zaitut asko, oso gertukoa eta argi zarelako, ta bertxotan gainera egiten du bapo, baina erderaren utzi neretzako, ez daukazu adinik abenturatako, ez daukazu adinik abenturatako. Behin honezkero hobe, ez zamagurdia, ez zamagurdia, ta betiko lekuan euki ipurdia. Nola hor bi hizkuntza, bi sistema dia, ta erderaz pentsatzen hau da izerdia. Bueno, egin dugu Xabin lanaren erdia. Bueno, egin dugu Xabin lanaren erdia.